Ongietorri, eta bada garaia denboraldia martxan jartzeko urte hasi dugu, otsaiak lehenak karrera genuen eta horregatik lehenengo saioaren argitalpena atzeratu dugu, baina ja lehenengo asteazkena denboraldien dela, Euskal Denboraldia hasi da, eta bazan garaia, elkarrizketak, saioa, gure txirrindulariak web saioa ekartzeko. Aurten berritasunak izango ditugu, ikusiko dituzue urtean zehar, baina hau da hildo nagusia izango duguna, txirrindulari profesionalak eta hasi txirrindulari profesionalak izango ditugula maizago eta presentzialki gure kanalean. Lehenengoa, Unxa Ostolaza, arratsaldeon osoa, eskerrik asko. Arratsaldeon. Esaten genuen denboraldi hasieran gaude, danak ilusioz gainezka, ez gaude oraindik ere nekatuta supongo txirrindaz. Nola zaude oraintxe bertan? Bueno, oraintxe denboraldia hasiera eman diogu, talde bezala, Mallorcako Challenge Mallorcan, hiruguneko lasterketa izan da, eta ni naiz bertan egon, gaixo nitzalako lasterketa aurretik, eta eneon guztiz osatuta, eta erabaki hartu genuen ez juteko eta ondo osatzeko etxian, eta baina taldea txukun ibili da, 3 top 10 lortu ditugu, eta bide honetik hasi du denboraldia. Taldea berrituta dator, Euskadi Fundazio osoa berrituta dago, agur esan diozu bai Mendizi, bai Orbeari, bai Etxeondori, Mendiz eta gu etorri dira, taldea berrituta, irudi berria, Maiot berria ere aurkeztu zenutela duela aste batzuk, nola dago talde berritu hau? Nik uste denboraldia hasiera batek eta hainbeste aldaketa beti sortzeuela ilusio puntu hori, Azkenean, aldaketa asko egon dira, justu beti otei aldaketak, denboraldi batetik beste baino denboraldi honetan bereziki aldaketa handiak izan ditugu. Bai marka aldetik, bai txirrindulari aldetik bai, taldekide berri batzuk, beste batzuk jundia, eta baina nik uste aldaketak hobeako izateiala ez beti, baina nik uste kasu honetan ala izango ala, nik ilusionauta ikuste taldia eta orokorren fundazioa eta nik uste denboraldiei hasiera polita eman dioula eta gure aigaela egokitzen aldaketa haueta eta bereziki talde giro on horrekin jarraitze dugu eta gure artean pixkanaka elkarre zautzen, taldekide berriakin. Taldea berrituta zuk aipatu dituzu, esan bezala taldekide berri desentea azkazuela, taldea beti helburu hori dauke eta horten urte gako izango da, World Tour izateko aukera hori, puntuen bilketa eta puntu lortzen dituzuten. Helburua hori bada, txirrindulariak hartu dituzute horretarako, baina baita ere, noski, Euskaldunek ere presentzia izan behar zuen talde horretan, eta batez ere zuk eta hanek, dakazue lidergo, rol hori hartzekoa, momentuz hasiera baten, Euskaldunen artean. Nola zaudetek taldekide berrekin nola moldatu zarete? Aurten 4 taldekide berri bikitugu, eta baino beste batzuk bai jundia. Orduan azkenen orokortasun batean bai aldaketa bate onda, txirrindularian artean, nesken artean. Eta oso gustoa, ezautu ditu hasierako inpresio horrekin, eta lehenengo aldiz ezautu genituna Azaroan, Elgoibarren, eta hain berriz eukideu taldeko kontzentrazioa taltean, jagun gehiago elkarrekin, entrenamenduak partekatzen, eta egia esan sentsazio onakin etorri naiz etxea, eta nik uste beheke bai ilusionauta duela, proiektu berri honekin, eta nik itxura hon hartzeo taldea, eta esan desun bezala urte garrantzitsua da, puntualdetik nik uste asko dakaula jokuan, baina lehen urtean azkenean orokortasunean nik uste urte oso polita genula eta gure helburuak lortu genitula, aurten zergaitik nik uste taldea urtez urte sendotzen nahi dela, eta aurten lehen urte baino talde oraindik eta sendoagoa dakaula, eta nik uste beste salto bat emango deula, eta zergaitik gure helburu nagusia edo amets hori World Tour mailara igotzea lortu. Taldea zitzegin da, batez ere zuta zitzegin da, iazkoa hazi urtea eta batez ere azekaino hartu zenuen, hor bai ikusi zala, taldearekin batera zuk ere aurrera pausoak ematen zaudela, eta ekainekoa bai nolabaiteko mugarri izan zenuela. Bai, oso gustuan nahi nun denboraldiakin egia esan asko disfrutatu nun, eta azkenean bai nik uste eman detela salto bat, 2023-2024, eta nik uste bete izaten bezala azkenean honen arrazoia da
onta dedikatu izatea, ez? Dedikatzia 24 orduz lana, fisioterapia lan alde bat utzi eta txirrindulari profesional izate honek ekartzeu azkenean atxen gehiago hartzeko denbora, gehiago entrenatzeko, ordu gehiago sartzeko eta noski ez bakarrik ordu gehiago sartu bizikleta gainean gero hori asimilatu, ez? Azkenean 24 ordu askazu hortan zentratzeko, entrenatu. Igual ditxarra iteula, igual kotxe hartu eta pixka moitu berdaleko entrenatzeko. Edo kanpoa joan entrenatza, hilabete bat kanari eta edo alteara. Entrenatzezun guzti hori gero, atxeena hartu, ondo elikatu, guztiz zentratuta hortan, horrek azkenen ekartzeu errendimenduan hobekuntza bat ekartzeu bai edo bai, eta gero ere bai disfrutia, egunerokotasunaz niko hain asko zegei gozatzet, lasterketa ze bai, eta asko hain naiz nik uste ikasten, ez, txirrindularitzan inguruan, eta nire hobekuntza ere bai, guztai aketxetatik ikasten egin naizela, eta pixkanaka aspektu txiki horiek hobetzen, ez, detai horiek hobetzen. Eta, espero eta urtene, lehengo urteko bidetik jarraitzia. Demoraldia zeran gaudela, esan duzu, aurra demoraldia oso sendo egin duzu, hilabete izan zara Kanarietan, seguru guztiaz disfrutatzen, gu ez bezala Euskal Herrian, baina lanketa guzti horrek enbesteko alderakuntza egiten du, gero orain azten garenean? Bai, nik uste negu on bat itiak, gero asko emate izule ez denboraldian ziar. Azkenean, denboraldian batezen eskan kasuan, egutegia antolatuta daun moduan oso zaila da, urtia, igual helburu printzipala bere iztu eta urtia zatikatzia edo esango deu. Azkenean, karrera asko haude, hilabete asko oso intensoa dira, eta urtean ziar ez da hain erresa sartzia volumena. Intensiade puntuak da baude sartzia, edo, blokeen batzuk bai, baino ez igual lau aste solido bloke potentia sartzeko aukera hori igual ez da bain beste. Batez, igual esango nuken eskan kasuan. Orduan garrantzitsua da, zaroa abendua urtarria on bat, hiru hilabete honakin, albada, igualdi hona bilatu, bloke potentia sartu, volumena sartu, geroia urtiaia hasiera on bat emateko, eta beti geroia lasterketetan, eta ja intensidadea sartzen zoazen enean zoaz forma hori bilatzen, baina mentzat base on batin da neguan. Eta gure kasuan Euskal Herrian ez da inerreixa, ez, egualdiagatik, hotzagatik, aizia danetikan, ez, baina hori aukera eukita kanpoa juteko, ez, azkenen ez bakazu beste, ez bakazu lanik, esan eta hau baldin bada zure lan printzipala, aukera hori emateizu eta nik bentsat horralde handia ikustet. Demoraldia nola egituratzen den aipatu duzu, supongo demoraldi bat egituratzeko bilera asko egin direla taldearekin, zuzendariek eta prestatzaileek egituratzen dutela. Zera aurreratzen duzu, orain lehenengo lasterketa hauetan ibiliko zara, baina nola egituratu duzu edo nola intzinatu duzu zure demoraldi hau? Bueno, esaneten bezala neskan kasuan bai ez da hain erresa, ez? Ondo finkatzi igual helburu nagusia, helburu nagusia finkatu bai, baina igual mutietan gero gehiago bere iztegu, ez? Igual lasterketa bloke batin, gero atxeen pixkat hartu, bigarren blokean esketan, ez da hain erresa, baina nik uste aurtengo egutegia bentsat gutxi gora bera planteatu deun bezala taldean da nire artian, nire egutegian inguruan nahi zitzeiten, gustatzen zain dola daun gutxi gora bera planteatuta, eta nik uste lehen gurtea baino hobeto prestatzeko aukera eukiko itutela helburu nagusi horiek, ez? Eta hoain, Mallorcan egon behar nun, baina hori gaixo jarri naizelako eta baina naiz izanan, baina aurrengo lasterketa klasika Valentziako klasikoa da, eta horren ondoren semana valentziana. Orduan, txaian Valentzien gurutek ibiliko gea, eta gero Almeriako klasikoa eta Extremadurako itzulia. Hori martxo arteko egutegia, printzipioz, eta, bain saietuko naiz Mallorcanen naizen ez izan, mentzat helburu horiek ondo prestatzen, eta nik uste, negu polidu bat indetela, eta gogotxu noa, dortxala jasteko, ez? Mallorcan ja ikusi dugu, taldea oso sendo dagoela, baina batetik ikusi dugu, mundietan gertatzen den bezala, World Tour taldeak beti baiteko jauzi handia dagoela, dagoela kutsakorra egin du, baina ikusi World Tourraren baita emakumezkoetan, gertatzen da, baiteko alderaketa handia, kamion edo bisma baten artean eta taldea palagoen artean. Eta hor beti dago betikoa, puntuen behar hori, txerrenduaritza, puntuak dira, eta dirudi batzutan gehiagorik ez duela balio. Txerrenduarietan, eta batez ere emakumezkoen txerrenduarietan,
puntuen presio hori eta berro hori sumatzen dezue propio edo taldeak gehiago behartzen du horren presentzia izateko. Nik uste azkenean oain txirrindularitza hola egiturazuta ez, azkenean puntuan baitan da oain txirrindularitza lehen etzan bezala, eta puntuan behar horrek batzutan bultzatzeu, igual txirrindularitza natural bat ez izatea, ez? Igual irabastea jokatu berrian edo estrategia, dana batea bota berrian, igual gehiago konturatzea, bigarren, laugarren da zazpigarren inda puntu gehiago aldituzula eta igual irabazita, baina adibide bada, jartzeko. Orduan azkenian, segun ze behar dakasun, irabazteko beharra edo irabazte nahi baezu, baina bestela puntuan beharra baldin bakazu, igual beste nola baita planteatzien amateizu lasterketa, eta igual ez da modu natural bat, ez, lehiatzeko kirol batian. Baina guantxe bertan hola dau txirrindularitza, eta hau da dakauna orduan, gure helburu nagusia betetzeko, World mailara igotzeko edo munduko lasterketa garrantzitsunetan eoteko, hori lortu deula, lehen gurtian azkenen egongia Giroan daturrian eta Ardenetan, eta baina azkenean goi maila hortan eoteko, gure helburu nagusia betetzeko puntuak berditu guri hola da. Eta orduan pixkat gure egutegia horren baitan bai pentsatzeula, ez? Igual bakoitzak ze lasterketetan aldun gehiago aportatu edo puntu gehiago lortu, emaitza hobia lortu. Baina, presioa esan gu konstiente gau dala oain egoera, ez? Txirrindularitzan egoera, eta hori dala berdeuna. Azkenean, presio berren, ez daki ze postu iteko edo, dakazu, puntuak lortzeko behar hori. Ez dakit nik presio ezela ez dut ikusten da, behar bat oain dakauna txirrindulariak eta talde guztiak, World mailan eoteko, eta lasterketa garrantzitsunetan eoteko. Gero ere egia da eta logiko da, azkenean taldeek puntuen behar hori dute, baina zuek zaretela azkenean puntuak lortzen dituzuna, txirrindulariak, konstek izan bar zarete, geroseta puntu gehiago izan, zuen soldata edo zuen merkatuaren balorea igotzen duela, eta azkenean zuentzat hartaka diru gehiago irabasteko modun dago zaretela. Hori perfektamente ikusi daiteke, zure taldeki berri batzuetan, finantza hartzufri baita ere birinko, eta inguso kusko etorri gara taldera puntuak ematera, eta seguramente taldea interesatu da ikusi delako euren kapazitatea lehenago txirrindulari izateko eta garaipena lortzeko, baina baita ere puntuak baliatzeko txirrindulari on bat gaur egun izan behar do, puntu lortzaile bat azken finean. Hori ala da, azkenen ez da interes bakarra taldeana, ez? Puntua lortzeko orduan, baita txirrindularian ere bai. Azkenen garrantzitsua da eukitzia puntu asko, baina honen baitan honen inguruan, bueltaka da txirrindularitza puntuan inguruan, orduan alde guztietatik dago interesa, ez? Puntuak eukitzeko, eta hau da errealitatea eta horrek ekartzeuna da, esan dute mesela, estrategia igual aldatzia, ez? Edo baita ere, azkenean podiumaz aparteko postua, laugarren postutik aurreako postutan ebai, azkenen esprintatzia, laugarren edo bosgarren iteko oso ulergarria da, baina esan ja postu batetik aurreare igual lehenengo 25 baldin badezke puntuak edo lehenengo 40ak, azkenean postu horietan ebai bukatzezu esprintatzen, eta igual hori lehenetzan iten, ez? Eta guain, azkenen 3 puntu, 5 puntu baldin badiare, beti da ongetorriak. Orduan, azkenen igual aldatzeula talde estrategia o lehiatzeko modua, baina hau da egora eta onartu berdeu, eta hori da gure helburu azkenean. Espezializazioen inguruan hitz egiten zenuen, emakumezkoen txirrindularitzan ikusi dugu gertatu dela lehenago bagenituela, eta Marian Bosch da adibiderik argiena, zela emakume bat edozein terrenotan irabazteko, eta munduko txapelketak ebatzi du pistan, errepidean eta ziklodozean, txirrindulari oso konpletoa da. Gero eta gehiago ikusten dugu txirrindulari espezializatuak daudela eremu bakoitzean, eta zure kasuan zieso mendiak, eskalatzaileak, duela zenbat ez genuela euskaldun bat ikusten Obisken edo Pirineotako tontor batean irabazten, zu bezala, argi dago, zuretzat mendiak dira, euskaldun askoren bezala, toklik onenena, ez bakarrik puntua lortzeko, baizik eta karrera onak egiteko, ez? Bai, oaingo zala dela esango nuke. Ni erosoen sentitzen ezen lekua bintzat bada, eta nik uste oaingoz ondoen emate zaiten terrenua edo lekua dela, ez? Azkenean hori da pixkat egutegia antolatzeko orduan edo nire nahiak, edo nire lasterketa gustokoenak zein dian pentsatzeko orduan beti dira, ez? Menditxoak bateze,
mendate luziak dianean, mendate gogorrak dianean, edo ere bai goia mukatzean etapak dianean, nik bereziki hori gustatzen eskidgeena. Eta bueno, hengoz bai, hortan zentratzen naiz, nik uste hori dela ondoen emate zaiten lasterketa motak. Egia da, gero bai, igualen naizela hain txirrindulari harina, esango dugu, azkenen gorputz muskulatura esinteakat, edo, bueno, ez dut hain gutxi pixatzen, ez? Baina, bai, dagoa hengoz ondoen ikusten naizen lekua, eta, bueno, gero, aurrego ikusiko dugu, baina nik uste bideo hortatik noala zentratzen, ez? Eta hori dela pixkat prestatzeten lasterketa mota bai. Egotzai izan da, nola ikusten dituzu, hortengo Giro eta Tourra, horrenik ere bueltaren bibidea asteak egu, espero gaur grabatzetik argitaratu artea ez jakitea, bi horiek badakizkigu, Tourra eta Giroa, nola ikusten dituzu bibideak, zure aukeretan pentsatu zaino? Bai, nahi pertsonalki gustatzei Giroko ibilbidea, eta bueno, noski nahi deula horre hon, ez? Talde bezala lehen urtean egon ginen, da nik uste urtean aukera badakaula duteko. Eta hori berezik izan temizela nahi Giro asko gustatzen zait, ikusi etena gatikan nola da antolatuta, etapa gogorrak daude, desnivel deixentekin, goia mukatzean etapa deixente daude, eta bueno, nahi gustatzeiten estiloko lasterketa bada, ez? Aurtene esango nuke gehien gustatzu daiten lasterketa Italiko Giroa izan dela. Frantzeko Tourra baino gehiago, turra da, hori hola da. Eta hon ikuslegua turrian edo infrastruktura Giroa baina handiagoa da, potentiagoa da, eta emozioak fuerte bizitzaitu ez turrian. Eta oso polita izan zen, oso esperientzia hona izan zen, baina lasterketa bezala nik Giroa aukeratuko nuke lehengo urtekoa ikusita, oain aurtengo ibilbideak ikusita. Bitxotik aratago ez dugu zure egutegia asko hitz egin, supongo, esan zuen Giroa begiz jota etaparen bat ikusita izango dezula, hor ere Tourra sartuko da, Vuelta supongo, eta Euskal Herriko itzulia. Horiek dira, gehien bat urtero izaten diran helburu nagusiak. Iaz ere ondi biliztinan Ardesen, bueno, ja egutegia nolabait markatuta dagoenean, ibilbideak oraindik jakin gabe lasterketa askoretan, zein da oraintxe bertan gorrez markatuta dezun egutegian. Izan daiteke behintzat. Ez dakit, beti izaten bezala itzuli asko gustatzen zait. Azken etxeko lasterketa da, goi mailako lasterketa bada, eta bueno, nik uste gutxi gora era maiatze kainan beti naturalki ondo iristen naizela. Eta, bueno, aurten nahiko nuke 2 hilabeteetan batez forma honian iritsi ez. Eta bueno, bai, izango litzake itzulea lasterketa bat behiz jota dakatena. Eta bueno, aurten posible aldin badentzat Espainiako itzulia parte hartu. Azken 2 urteetan ezin izan etelko, bain dela 2 urte gaixotu nintzen da itzulian erdian. Etxea bueltatu nintzen da lehen urtean nintzen junein, gaixotu nintzen orduan aurten Euskal Herriko itzulia zaparte Espainiako itzuliare ondo iteko aukera eukiko anon, gustatuko litzaiek ez da gero. Giroa eta Tourran artean aukera bat aukeratu berko anun, igual Giro izango litzake ez, baina bueno, hori jongo ikusten ze hori aurreago egutegian aurreago den lasterketa dia, baingo zentratuko naiz lehenengo egutegian lehenengo partian ez, eta lehenengo parte daukionez, helburu printzipalak nik uste, horiek diala bi horiek. Amaitzeko, darmazun gabitxeta ezin dugu astu matriako, promo bat izatetik pixkat taldearen nortasuna zen nahi duela. Azkenean ezin dugu bukatu Euskal taldearen naranja hortatik nolabait alaba izan nahi duela, eta Euskal taldearekin bizi izan genuena, orain matriarekin bizitza eta laboralkutxa taldearekin. Urtero egiten dugun galdera da, baina urtero aldatzen dira gauzak. Nola dago gaur egun zuek sumatzen duzuen matri hori, fandom, maria hori, nola dago sumatzen duzuen hasten dara, eta zure ikuspegi hortatik? Nik uste gozta gehiago, azkenen nik lehen urte mentzat hori gerri nun Euskal Herriko itzulian, azken bertako lasterketa izan da bertako jende gehiago gerturatzea ez, noski. Eta azkenean ikustezu geozta jende gehiago jarraitzaigula, gure lasterketak geozta gehiago telebizatzeituela edo geozta gehiago iragartzituela, bai telebistan bai erratian emaitzak esan,
Eta orduan ikustezu berentan jendia jarraitza izula, askotan bialtzeit jendiak argazkin bat tropelan aukeratu itela. Eta ikustezu, ja neskan txirrindularitza gehiago jarraitzeuela, eta bai, neska txikiak eta mutilak, gaztiak, umiak, ere bai, gerturatzea lasterketak ikustea. Turrian adibidez zeon famili bat euskalduna, bi neska txikikin, bai, boteinak eman, ikustezu, gozta gehiago ezautzeuela, ez? Eta horrenei ikusten iluzio egiteit, eta neskak egozta gehiago ikusteia txirrindularitzan animatzen nahi dela ja txikitatikan, nahi duela probatu, taldiak badaude, eta, espero lasterketake aurrea itia, eta, pixkat arrobi horrek goraka itia, eta gozta neska gehiago ikustea txirrindularitzan, guk igual eukiez genuen hori ez, referente horiek txirrindularitza mintzat ia eukiz dituguna, Joanen oski hortxe zeon, hanen eretzate bai izan da referente bat, eta, baina, egia etziala inbeste lasterketa botatzen telebistan, edo sare sozialak garai hortan ez zuen orduan etzala inbeste entzuten, ez? Gaur egun mentza gure lasterketako gure emaitzak edo albisteak ikuste dazkeian eska txikiak bai, eta horrekin ilusio hori euki, gure taldiare bai erreferente bezala, referentzia bezala hartu, noiz bat nahiko nuke Laura Alkutxa taldean egon. Hori niretzat kristona da ikuste hori eska txikian gan. Eta nola daramazu famosa hori, orain ja famosa zehala, nola sentitzen zara, bai lehitzan, bai zarautzen, sentitzen zara famosa? Famosa ez, baina hori esan temezela gozta jende gehiago jarraitzeun eskan txirrindularitzare bai, eta interes hori, txirrindularitza eskenen bada Euskal Herrian asko jarraitzen kirol bat, bertako kirol bat esango nuke, ez, arrauna bezala, eskupilota bezala, beste kirol batzu bezala, txirrindularitzare bada. Nosko, baina arte, gehiago zian mutia jarraitza zienak gauza dian bezala, baina bain zorionez neskak ja jarraitzeia eta gure izenak ja badazki ulertzen, ja taldekian izenak badazki, nire ingurukoak, nire taldekian Laura Alkutxako neskan izenak badazki, eta horrenik kriston posa amateit. Eta hori, tropelan aukeratzeko orduan, badakie Laura Alkutxatik zein aukera uzien laster, ja, kontrolatzeu orduan, nahi horrek ilusio diteit. Eta hori, notatzezu, geoztaken jende gehiok ezautzeizula alare, bide handia duen meniteko. Ezin da alderatu nire ustez, mutian lasterketa bat, neskaran lasterketatekin, maia berdineko lasterketa bat, beti jutea jende gehiok mutian lasterketak ikustu, argazki gehiok eskatzeitu. Guri ere hoi, turrian da giron da argazkiak eskatzez izkiguen. Ez noski mutia bezain beste, baina ja pauso bada, eta hori nik uste urtetik urtea gehiok jongo gala. Orduan, ondo. Zuri.